Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jaiko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik eranak entzala betiko bizitzala. Egin dezagun otoinuz, jaiko erroketsua, emai guzu indarra gure aurrerian, jainkoaren ama errugabearen oroipen ospatzak egunok, haren otoitzaren laguntzaz, gure gaiztakerietatik atera gaitezen, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta espiritu santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Genesis liburutik, jangoiku jaunak honela zioen bere baitan, ez da hor gizona bakarrik egotea, berari dagokion laguna emango diot, eta jangoiko jaunak landako abere eta zeruko hegazti guztiak egin zituen urretik, eta gizonari ekarri zizkion, ze izen ematen zien ikusteko. Eta bizitun orok, gizonak jarritako izena du bere izen, eta gizonak izena ezan ezien abere guztiei, eta zeruko hegazti guztiei, eta basa guztiei, baina etzen aurkitzen gizonari zegokion lagunik. Orduan jangoiko jaunak lo astu bat harrera zizion gizonari, eta lo hartu zuen saietx ezur bat heldu zion, eta utsunean haragiz bete zuen. Hari kenitako saietx ezurrez emakumea egin zuen jangoiko jaunak, eta aurrera eraman zion gizonari, eta gizonak esan zuen. Hau gainera, nire ezurretako ezur, eta nire mamiko mami. Emakume izango du izen, gizonetik egine izan baita. Horregatik, gizonak aita ama utziko ditu, eta bere emaztearekin elkartuko da. Eta biak haragi bat izango dira. Larru gorri zeuden biak, gizona eta emaztea, eta ez ziren lotsatzen, jaunak esanak. Erantzun salmoa, doatxu jaunaren beldurdena. Doatxu jaunaren beldurdena, haren bideetan dabilena. Doatxu zure eskuen lana, bai duzu jaingo, zoriontsu izango zera, eta ongi zaizu joango. Doatxu jauna zuekin, Jesu Kriston evangelioa, San Markosen liburutik. Aldiatan Jesus, Tiroko lurraldera joan zen, etxe batean sartu zen, eta ez zuen nahi inor jakiterik, baina ez zuen izkutuan egoterik izan. Berehala, haren berri entzun da, emakume bat etorri zitzaion, alabatxoa deabro loi batek hartua zeukana, eta oinetara hauspestu zitzaion. Gentila zen emakumea, Feliziako sirotarra sortzez, eta alabaren gandik deabroa aizuatzeko eskatzen zion. Jesusek erantzun zion, utzi lehenbizi seme alaba kasetzen, ez dago ondo seme alaben ogi hartu eta txakurrei botatzea. Baina harek erantzun, egia jauna, baina txakurkumeek ere jaten dituzte maipean umeen apurrak. Orduan Jesusek, zoaz, hitz horrengatik atera data deabroa zure alabagatik. Joan zen etxera eta neskatxa ohean itzana harkitu zuen. Deabroa berriz aldegina zegoen. Jaunak esanak. Gaurkoan, Lurdesko Ama Birjina ospatzen du Elizak. Hain zuzen ere, historian zehar, badaude zenbait aparizio, tradizio
asko, baina horietako gutxi batzuk bakarra izan dute esateko modun eliza ofizialaren onespena. Beste batzuk, akaso, devozioak handitu dira, jendea joaten da, edo santuarioak eraiki dira, beste batzuk debekatu izan du dira. Elizak kasu batzuetan debekatu izan du, pentsatu duelako etzela benetan aparizioik egon. Beste batzuk hor gelditu dira, baina gutxi batzuk historia zehar, dozena bat edo, badaude halako aprobazio konkretu bat jaso izan dutenak. Elizaren ustez, ez da gauz bat inor behartuta dagoena, baina Elizaren ustez kontua ongi ikertu ezkero, ongi ikertu ondoren, ulertu du Elizak benetakoak izan daitezkela, edo Elizaren iritzia bintzat benetakoak direla da. Eta horietako bat dugu Lurdeskoa, zuzen ere, 19. mendean gertatu zena Lurdesen, hemendik nahiko kartu, kotxe hartu tardio eta erdi baino lehenago ailatu daiteke, eta hango komazio batean, 1848 urteko otsailaren 11ean, Bernadette artzaintxo bat antzegoen argia zaintzen, bertako harrekako doan, eta halako argi bat ikusi, kobazora gerturatu, eta beak zioen, esan zuen bezala, emakume txiki bat, metro terdikoa bezala ikusi zuen txubiz jantzia, eta halako zinta urdin bat zeudela. Eta eskatu zion, favorez, etorri 15 egun segidan, honea, bizitan. Gero zenbait konversazio izan zituen emakumearekin. Hasieran, eta normala den bezala, lehen aipatu den bezala, bertako pagakoak, aziturarako errezekoak bezala, ez zion, esak sinesgarritasun handiegirik eman nahi kontu horri ustezun, umekeri batzuk izango zirela, edo bere januzkinazioak edo, baina hala ere, azkare galetu zion, esan zion, abezalezu, emakume horri, ea norden. Eta Bernadettek galdera egiterakoan, Ama Virginiak alako erantzun berezi eman zion. Bera zela, Ama Virginia sortzez, garbia, immakulada zela. Eta hitz hori egitzean, hasi zen parrokoa, alako, esan genezake, susmo eukitzen, benetakoa izan ote ziteken aparizioa. Gero, alako estudioak, alako ikerketak izan dira, eta azkenik Elizak aprobatu zuen. Eta dago santuario handi ederra bat dago Lurdesen, Europa osoan dauden santuarioetatik bigarren bisitatuena. Urtero kalkulatzen da, hauten ez, pandemia garai honetan oso ezberdina baita, baina urte normal batean kalkulatzen da 6 milioi lagun asko izan dira bertatik. Eta gainera oso santuario unibertsala, mundu guztiko jendea agertzen da bertara. Oso politia da, bertan ikustea zenbat jende Asiatik, zenbat jende Afrikatik, zenbat jende Amerikako lekukasik ez ezagutzen. Hainbeste tokitatik aiatzen da jendea Lurdesera. Bertan, Ama Virginiari arrezatu, laguntza eskatu. Eta Lurdesek tokiak dauken halako ezaugarri bat, edo behintzat gauza bitxi bat dira mirariak. Halako espediente biluztugarri, edo milak eta milak espediente baino, Elizak hortan ere prudentzia handiki jokatzen du. Eta mirari bezala aprobatuta daude 77 eta 78. Elizaren ustez, horiek dudik gabe mirariak izan direlako. Hortarako batez ere 3 gauz eskatzen dira. Lehenengoa, existitzen zen gaitzaren froga eukitzea. Hau da, biopsia bat, radiografia bat, ikerketa mediku bat, eta nahitan ahizkoa da, lehendikan hori existit. Ez da, eski pertsonak esatea bai, hemen mina neuka, edo ezin nibilien, edo ezin hitzik ez behar da, aurretik, alako gaitzaren, esak egizak
demostrazioa. Bigarren gauza eskatzen dena da, denbora epe labur batean desagertzea eta beste inongo esplikazio zientifikorik gabe. Hau da, pertsona batek halako edo tratamendu bat, edo medizina bat hartzen baldin badu, edo operazio bat egiten badu, eta gero sekatzen bada, ongi dago Ama Birjinari eskerrak ematea gerturatzea, baina ez da mirari bezala konsideratzen. Hau da, izan daiteke batek eskerrak ematea zaizkioke Ama Birjinari, bere interbentzionatik, baina mirari bezala konsideratzeko beharra epe labur batean desagertzea eta beste inongo esplikazio zientifikorik gabe. Eta azkenik, hirugarren rekisitoa eskatzen dena mirari bezala konsideratzeko da, gero egoera berri hori, hau da pertsona sentantua egote hori, denboran irautea. Berriz ere segituan agertuko balitz, halako gaitzen bat, egitzatek ere konsideratuko mirari bezala. Eta 160 urte hauetan, 163 urte hauetan, modu horretan, 78 mirari konsideratuak izan du dira, izan ikertu, eta bere ustez benetakoak eta demostratu daitezkenak direla. Gero, jakina, Ama Birjinak Bernadetteri eskatu zion gauz bat, eskatu zion bertan elizatxo bat eraiki zezatela jendeak peregrinaz zion bertara joateko. Aurreneko gauzan kripta egin zuten, modu zean gainera eskuz, bat izan zuen zulo guztia, baina zirkuit txikiak egin zuen kripta. Gero goiko basilika egin zuten, uare txikiak egin zuen, gero beiko basilika, arrosariokoa eta azkenik lurrazpiko San Pio Amargarrenaren basilika handiua eraiki zuten. Eta gaur egun santuario handia da. Bukatzeko, mirariak aipatu ditut, baina bertan esan genezake egitera, jende asko eta gaixo asko jaten dira, gutxi batzuk iguazitatuko dira gehienak bere gaitzekin bueltatzen dira, baina batez ere santuarioan eta bertako giroan bilatzen dena da halako fedea, berritzea, indartzea, nahiz eta pertsona bere gaitzarekin bueltatu baino beste fede sakonago batekin itzultzea. Halako esan genezake sentak eta mirariak izango dira bezala, bertsoak bihotz berritzeak ere asko eta asko izango dira Lourdesen. Eskatzen diogu Lourdesko Ama Birjinari gure alde egin dezala eta gerturatu ditzala bere semearengana jagoikoa eta lagunokoa gero eta gehiago baita ditzala. Eta egin ditzagu orain gure eskarri. Eskal ezagun, Lourdesko Ama Birjinaren egun honetan, pandemia hau lehenbaile gainditu dadin eskal ezagun jaunari. Eta gure itakoak ere gogoan hartuko ditugu gaurko meza santuan bereziki Pelio Sagastibetza, Maritxu Xukuntza, Juan eta Dominika jaunak bere horretan hartu eta handik gure aldean ezaten eskal ezagun jaunari. Entzuna eta hona pilotzez egiten bizizugun eskaria Jesu Kristo jaunak bitartez.
Bihotzez elkartu nik zure aurrean, onar ezazu jauna, haien gorespenekin, bat egin ditzagula guk ere gure kantu hotsak. Saldu zutenean eta bere gogoz gurutzen hasikoa da hori hartu, eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikasleei zien esanez, hartza zuen eta jan guztio gutatik, hau bere korputza data zuentzat dena. Afaldo, berdikalizaturik berriz eta eskerrak emanez, bere ikasleei zien esanez, hartza zuen eta edan guztio gutatik, hau bere horaren kanizatatan, itun garailetan betiko anerodola, zuentzat eta askorentzat, bekatuak bakartzeko isuriko dena, egizure hau ere horretarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen egitza eta biztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamena mekaniza eskaintzen bizkizugu zuri eskerrak emanez, aldanean zure zerbitzari onartu behituzutako, eta apanik eskatzen duzugu Kristoren gorputzo dela kartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egitea izala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure itasantuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizgizon guztiekin batera. Gogoan izan jauna pizteko itxaropen jamotian gure semeak eta hildako guztiak, berezirik medio sarastioetza, Maritxu Xukuntza, Juan eta Dominika, Aritza Zuzula Orpegiaren argitan, errukizak izanikoaren guk guztiok betiko bizitzen itxirezagun, Kamioikoaren alamania doak suarekin, Santu Jose, bere senakoekin, apostolu santuekin eta gizarte guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gorezen zagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jagoiko agozten hori Espiritu Santuarekin batean, ospe
Egin dezagun, otoituz. Hoi jainko, ogi eta kabizar berean guk parte hartzea nahi izan duzu. Egizu Kristorekin gorputz berean bat eginik, eman dezagun